Arratsaldeon ikusle ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur ekainak 14 ditu, asteazkena da, asteragoa egunak utzi dizkigun albisteekin. Nafarroako korridorearen auzian Uxue Barkos Nafarroako lehendakariak ez du gustoko abiadura handiko trenaren Nafarroako korridorea eraikitzeko Madrilek proposatutako plana. Lehendakariak esan du ituna ez dela Nafarroak behar duena. Bertzalde gobernuko barne desadostasuna jendaurrean aizatu izana gaizki ikusi du lehendakariak. Jasotako euskal presoen 84 eskutitzen arira lehendakariak azpimarratu du foru gobernua sakabanaketa politiken kontra dagoela. Foru zaingoaren jarduna eraberritu eta gomazko pilotak ez erabiltzeko erabaki hartu dute. Nafarroako ospitalguneak 8 ebakuntza gela estreinatu ditu. Kiroletan Aitor Zubieta pilotari etxarriarrak prentsaurrekoa eskaini du gaur eguerdian. Uztailaren 9an txistularien alardearen 58. edizioan kontrabandoari buruzko historiak ekarriko ditu gogora. Kultura, kirol eta gazteriaren departamentuaren kultur programaren edizio berriak 40 kultura jarduera antolatu ditu Nafarroako herri desberdinetan. Iruñako udalak festetan alkohola eta beste droga batzuk kontsumitzeari lotutako arriskuak murriztu eta prebenitzeko programa abiatuko du Sanferminetan. Asteazken honetako albisteekin asteko korridorearen auzian Uxue Barkos Nafarroko presidenteak ez du gustoko abiadura handiko trenaren Nafarroako korridorea eraikitzeko Madrilek proposatutako plana. Uxue Barkos lehendakariak esan du ituna ez dela Nafarroak behar duena. Bertzalde gobernuko barne desadostasunak jendaurrean aizatu izana kritikatu du lehendakariak. Uxue Barkos Nafarroako lehendakariak ez du gustoko abiadura handiko trenaren Nafarroako korridorea eraikitzeko Madrilek proposatutako plana. Mahai gainean jarritakoa ez dela Nafarroak behar duena esanez, aitortu du alde txikia dagoela egungo proposamenaren eta UPNek eta PSOEk 2010ean sinatu zutenaren artean. Horren ordez, asmo handiko akordio bat aldarrikatu du Nafarroako interes orokorrari baliabideen optimizazioari begira. Gobernuari eusten diote lau indar politikoen artean piztu den polemikaren arira, Barkosek aitortu du desadostasun nabarmenak daudela, baina txarretxi egin du eztabaida jendaurrean aizatzea. Hori dela eta ados jartzen saiatzeko deia egin du. Lehendakariaren ustez polemika baliatu izan du oposizioak laukoa zartarazteko, jokabide zitala eta koldarra dela gaineratu du. Alde handia dago Barkosek agertutako jarreraren eta Manu Ayerdi lehendakari orde ekonomikoak azken egunetan esandakoen artean. Ayerdi atzo berretsi zuen sustapen ministerioaren proposamenak itun programatikoarekin bat egiten duela eta akordio berria sinatzeak Nafarroaren ahalmenak handituko dituela. Oposizioak babes osoa adierazi dio Ayerdiri, zehazki UPNeko Carlos García Danerok eta PPko Ana Beltranek adorea eskatu diote Bilduri aurre egiteko. Atzoko albistegietan aipatu bezalaxe euskal presoen 84 gutun jaso ditu Uxue Barkos Nafarroko lehendakariak. Honen harira, lehendakariak azpimarratu du foru gobernua sakabanaketa politiken kontra dagoela. Euskal preso politikoen kolektiboak bidalitako 84 gutun jaso ditu momentuz Nafarroako presidenteak sakabanaketa politika hiltzailearekin amaitzeko eskatu diote. Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakari Inigo Urkulluri eta Euskadi Buru Batzarrari ere helarazi dizkiete eskutitzak. Atzo, hain justu, Euskadi Buru Batzarreko buru Andoni Ortuzarrek jakinarazi zuen Euskal preso politikoen kolektibotik bidalitako gutunei erantzuna eman diela, esanez EAJak espetxe politika aldatzeko aspaldi eskatu zuela eta urruntzea amaidadin konpromiso argia adieraziz. Barkosek bere aldetik esan du ezaguna dela Nafarroako gobernuak dispertsioaren aurkako jarrera daukala, dena dela oraindik ez ditu iritsitako 84 gutunak erantzun, baina haren hitzetan erantzun eginen ditu. Aurrera eginez albisteekin foru zaingoaren jarduna eraberritu eta gomazko pilotak ez erabiltzeko erabakia hartu dute. Lan metodoa berritzeko helburuarekin foruzaingoaren esku hartzeko dibisioak 2 prestakuntza ikastarotan parte hartu du Ertzaintzako eta Polizia eta Larrialdietako Euskal Akademiako irakasleekin. Prozedura eta teknikak eguneratzeko prozesuaren amaiera da hau.
Lehendakaritzako Funtzio Publikoko Barneko eta Justiziako Kontseilari Maria Jose Beamontek iaz iragarri zuen erabakiari amaiera eman zaio orain, gomazko pilotak behin betiko ordezkatuz, hain kaltegarriak ez ziren istiluen aurkako beste material batzuk erabiltzeko, Glauko Gobernuaren akordio programatikoaren muinean zegoen erabakia. Foruzaingoaren esku hartzeko dibisioaren jarduteko irizpidea berritzeaz gain, material berria eta 2 furgoneta ere erosi ditu, 93.310 euro gastatuz horretarako. Nafarroako ospitalguneak bertzalde 8 ebakuntza gela estreinatu ditu. Gela hauek segurtasun, erosotasun eta irisgarritasun hobekuntzak ekarriko dituzte paziententzat eta lan baldintza hobeak langileentzat. Nafarroako ospitalguneak Antzinako Virgen del Camino ospitaleko bloke kirurgiko berriak estreinatu ditu. Horrela, 8 ebakuntza gela egongo dira eta guztiak edozein ebakuntza kirurgiko egiteko hornituta daude. Instalazio berriek hobekuntza nabariak ekarriko dituzte pazienteentzat, naiz profesionalentzat. Pazientei dagokienez, segurtasuna, erosotasuna eta irisgarritasuna hobetuko da. Profesionalen kasuan, haien lan baldintzak hobetuko dira. Nafarroako Gobernuko lehendakari Auxu Barkos instalazio berrietan egonda, Osasuneko Kontseilari Fernando Dominguezekin, Osasuneko zuzendari nagusi Luis Gabilondorekin, Osasunbideko kudeatzaile Oskar Moratxorekin, Nafarroako ospitalguneko kudeatzaile Antonio Merinorekin, prozesu kirurgikoen zuzendari orde Jon Arizetarekin eta zainketa eta prozesu kirurgikoen zuzendari orde Concepción Morenorekin batera. Bloke kirurgiko berria abian jartzeko aldez aurretik zeinbat jarduera egin behar izan dira, hala nola klimatizazio dia garbitzea eta desinfektatzea, ebakuntzak gelak balidatzea, ursarea desinfektatzea eta airearen eta uraren kalitate kontrolak besteak beste. 8 ebakuntzak gela horietatik 2 premiazko ebakuntzak egiteko dira eta 6 programatutako ebakuntzetarako. Ebakuntzak gelak edozein ebakuntza kirurgiko egiteko prestatuta daude. Honek guztiak hobekuntza handiak ekarriko ditu pazienteentzat. Lehendabizi, segurtasun kirurgiko hobetuko da, ekipamendu mediko eguneratua izango delako eta argiztatze kirurgiko egokiagoa. Era berean ebakuntza osteko leku aldaketak igogaiuz egitea saiestuko da. Bloke kirurgiko berria anestesia ondoko bizkorterako unitatea solairu berean dagoelako. Horrez gain, igogailu zuzena egongo da eremu kirurgikoaren barruan, zainketa intentsiboen unitatera lotuta. Halaber, beste ebakuntzak gela bat dagoenez programatutako kirurgia lerro berria irekiko da. Horri esker, programazio kirurgikoa berriz esleitu halko da eta urtean 700 ebakuntza inguru egin halko dira espezialitate hauetan, oftalmologia, aurpegi masaietakoa eta ginekologia. Horrela, itxaron zerrendan dauden pazienten irisgarritasuna hobetuko da. Azkenik, erosotasun handiago ere izanen da, mahai kirurgiko berriak erosi direlako. Bloke kirurgiko berria irekitzeak aurrerapen garrantzitsuak ere ekarriko ditu profesionalen lan baldintzetan. Eta kiroletan, pilotan azken orduko albistea Aitor Zubieta Etxarriarrak prentsaurrekoa eskaini du, honatxe hemen bere hitzak. Gero dakizuen bezala, nire kirobidean lesio larri asko izan ditut. Denetatik ondo irten naiz, berriz ere jokatzera atera naiz, baina 2005ko irailean Bermeon izan nuen azken lesio hortatik ezin izan dut ez, bueltatu. Saiakera batzuk egin ditut, ebakuntzak ere izan ditut ondoren, baina, medikuek hasieratik argi utzi zidaten, nire belaunen egoera etzela egokia, berriz ere falta ziren gauzak regeneratzea etzela erraza, medikuntzak azkenean baditu bere mugak eta nire kasuan nola izan da ez. Azkenean egin ditugu ahalegin guztiak, bai aspeko mediku taldearen partetik, bai aparte dauden beste mediku batzuen aldetik alegin danak egin dira, baina aliatu da puntu bat, non azkenan txosten guztiek eta mediku guztiek berdin eskatu dute ez, ez da bueltarik. Beraz, esan dara du, ni Aitor Zubieta, ezin izango naizela berriz ere, zuriz jantzi, nire profesional bideak hemen amaitu du,
eta iraren amaieran omar zaio, ez? Nire gehien maite izan dudan gauza hau da, pelotan aritzea, txikitatik egin dudan gauza, nire bizitzako erro nagusietako bat izan da, bertan ikaragarrizko jende pila ezagutu dut, danak ez dut inoraztuko, baina hori bukatu daia ez. Eta nahiko nuke eskertzea nire bideo honetan nirekin egon direnak. Alde batetik, Aralarmendi kluba, txikitatik bertan egon naizela, Nafarroko Federazioa, bertan ere txikitatik egon nintzen, eta gero basatuko naiz, esatean izan dituen entrenatzaile guztiak ez. Denei eskerrak eman, laguntza handia izan dira, bertan Jokin Etxaniz nahiko nuke azpimarratu, hasieratik horregon da eta laguntza handia izan da. Eta nola ez da, Carlos Navarro ez, bera gabe, ez dakit non emoke. Gero Aspe enpresari eskerrak eman dizkiot, bulego talde osoari, betianik erlazio oso ona izan dugula, teknikari guztiei, artekariak, dakileroak, gantxeroak, medikuntza talde osoa, gero, nola ez, pelotari taldea basatu direnak eta orain daudenak ez. Esan barra dut, kirolaririoak direla, baina hortaz aparte, kirolari hauek pertsona mailan daukaten kalitatea ezingo nuke hitzez adirazi ez, lagun oso onak bezala ditut, eta beraiopek izan dute nire barruan zatitxo bat ez, beraiena dela. Eta azkenik, Fernando ere bai, Fernando ez dut sekulaztuko umean nintzenean etxean agertu zen neura ez, esan ez berarekin joateko eskari egin zidala. Gero aseratze ere horitu nahi dut, zer eta arerio izan dira gute guzti hauetan, baina izan nuen beraiekin egoteko aukera bat, hilabete batzuz, eta oso ondo tratatu ninduten eta oso maitatua zen nintzen. Baita ere, zuei, pentsa guztiari, egia esan urte guzti hauetan oso ondo sentitu naiz zuekin, bai irratizkoak, bai egunkariak, bai telebistak, azkenean beti berdinak ibiltzen gara eta azkenean asko ezagutzen gara ez, eta egia esan zuekin duen erlazio oso handia da eta asko zuen lanaren aparte interesa beti izan duzu ez, nik izan dut nagoen galdetzeko lanetik aparte eta hori eskertzen da. Ugarmin taldeari ere eskartu nahi diot ez, askotan ebakuntza ugari izan ditut eta beti oso ondo zaindu naute eta hori beraientzat ere badua ez, nire eskerra. Etxarri eta Sakana ere horretu nahi ditut, zer eta, hasi nintzenetik babes izugarra izan dut ez, momentu honetan eta Etxarretan. Familia lagunak, zer esango dut, azez ortea duan, horren ondarrokatu egotetik, betien. Gero, baita nire emaztea ez, gehien maite duan pertsona eta gehien jasaten dagoena. Eta, azkenik gurasoak, txikitatik partio guztitara etorri dira, beti horregun dira, ni bultzatuz, ni lagunduz, eta ez dute sekula utxe egin ez. Ni pilotari izan banaiz, beraiengatik izan da. Eta amaitzeko, esan nahi dut, nahiz eta triste nagoen, hau ez da nire irudia. Ezagutzen duzuen, badakizuen ni oso pertsona laia naizela, oso pertsona positiboa, eta geratu nahi duena ez da izan dudan arazo guzti hauek. Geratu nahi duena da, pertsonak eman diaten maitasunak kariñoa, Euskal Herriko puntu guztietan sentitu dudan berotasun hori da benetan berotat izatea eskatu ere bultzatzen gaituena ez. Horrek konpentsatzen gaitu izan ditugun momentu larri guztiak eta horrek betetzen gaitu. Esan horri eskerrik gehienak ez, hori da
beti eramango duan maitasun hori ez, hori da beti eramango duena bihotzean, hori da gehien eskertzen duena. Eta nire lagun batek eta asko miresten duan pertsona batek dela gutxi esan zuen bezala, pilotari denak ez du sekula pilotari izatzen zuzten. Nire kasuan ere, hala izango da eta beti frontoi ingurutan ibiliko naiz. Eta uztailaren 9an txistularien alardearen 58. edizioak kontrabandoari buruzko istorioak ekarriko ditu gogora. Frantziaren eta Baztanbidaso arteko ingurumenaren arteko kontrabandoarekin lotutako pasadikzuak izango dira San Ferminetako txistularien alardearen 58. edizioko protagonistak uztailaren 9an igandearekin San Jose plazan arratsaldeko ordu batetan. Hala azaldu dute prentsaurrekoan kulturako, hizkuntza politikako, hezkuntzako eta kiroleko alorreko zuzendari Maiten Amuruzabalek, alardeko musika zuzendari Aitor Urkizak eta eszena zuzendari Oier Zunigak. 58 musikari inguru izango dira agertokian Euskal Herriko txistulari elkartearekin elkarlanean antolatuta 10.800 euroko aurrekontua du. Kondestablearen jauregian egin den ikuskizunaren aurkezpenean alardearen egunean entzunal izango diren hainbat lan jo dituzte, 2 txistularik, akordeoilari batek eta bateria jotzaile batek. Musika programaren barruan lan berriak egongo dira. Kontzertuaren egunean bertan estreinatuko direnak, egile nafar eta euskaldunei enkargatu zaie lan horiek konposatzea, hartara tokiko egile gaztelana edatzeko helburua betez. Gerra zibila eta gero Pirinotako mugaren bi aldeetan zeuden errealitateak oso ezberdina zirela gogora ekarriko du ikuskizuna. Kontrabando mugimendu gehien izan zituzten herriak besteak beste Bortzirietako Lesaka, Bera, Etxalar eta Baztango, Elizondo eta Amaiur izan ziren. Ekimen honen bultzaien arabera, gai hori beti silpean mantendu da, tabua izan da, naiz eta oso jarduera edatua izan. Halaber, kontrabandisten bizitza ezen batere erraza izan, gaiari buruzko hainbat eleberrik mitifikatu badute ere, sufrimendu, beldur eta isiltasunezko bizitzak izan ziren eta anekdota ugari geratu ziren horien inguruan. Kultura, kirol eta gazteriaren departamentuaren kultur programaren edizio berriak 40 kultur jarduera antolatu ditu. Kultura, kirol eta gazteriako departamentuaren kultur programaren edizio berriak 40 kultura jarduera antolatu ditu paisaiaren eta naturaren ikuspuntutik interesgarriak diren Nafarroako 38 herri eta lekuetan. Programa herriko musikaren, dantzaren eta arte plastikoen ingurukoa da eta ekainaren 23tik irailaren 9 izango da. Azken edizioetan bezala, bertaratutakoek turismo jarduera osagarri bat izango dute toki bakoitzan, turismo eta merkataritzako zuzendaritza nagusiak antolatuta. Hori horrela besteak beste jarduera hauek antolatu dira, bisitak idatuak Gaztelu, Monasterio, Koba eta Upeltegietatik, zaldiz egindako paseoak, ardo dastaketak, ibilbideak hirietatik eta mamia egiteko tailer bat. Aurtengo edizioan Nafarroko paisaia edo ondare lekurik eder eta emblematikoenak izango dira berriro agertokiak. Horrela, ikuskizunak leku hauetan izango dira. Orreagako kolegiatan, Otxagabiako plazan, Zugarramurdiko lezeak, Irantzu, Leire edo Laolibako monasterioak, Orgiko Oiana, Martzilan edo Xabier, Uxueko gazteluak edo Donamariako Dorre jauregia. Horrez gain beste leku batzuetan ere emanaldiak antolatu dira, hala nola Plaza Eliza Auditorio Kulturetxe edo frontoietan. Kultur programaren helburua tokiko erakundei artea eta kultura ezabaltzen laguntzean Nafarroako eta beste komunitate batzuetako sortzaileak ezagutzera ematea eta musika estilo desberdinetako bertako artistak sustatzea ere da. Horrez gain, Nafarroako ondare historiko, artistiko eta kulturala ere nabarmendu eta Nafarroako herritarako kultura jardueren agenda aberastu nahi du. Eta Iruñako udalak festatan alkola eta beste motatako droga batzu kontsumitzari lotutako arriskuak murriztu eta prebenitzeko programa bat abiatuko du San Ferminetan. Festetan alkola eta beste droga batzu kontsumitzeari lotutako arriskuak murrizteko eta prebenitzeko programa abiatuko du Iruñako udalak San Ferminetan. 2 informazio ekintza egingo dira, hezkuntzaren eta sentsibilizazioaren osagai gisa. 3 informazio gune jarriko dira hirian eta 12.000 ale baino gehiago argitaratuko dira informazioarekin doan banatzeko.
Bestalde orain arte nerabendako berariazko programaziorik ezenez, uztailaren 10-tik 13 Foruen plaza gazte eremua izango da. 12 eta 17 urte arteko gaztei zuzendutako espazioa, kontzertu, DJ saio eta hainbat jarduerekin horietako batzuen protagonistak gazteak beraiek izango direlarik. Herritarren partaidetzako, berdintasuneko eta gizartea ahalduntzeko alorreko zinegotzi ordezkari Alberto Labargak, alor bereko zuzendaria Xel Morenok eta gazteriako teknikari Maria Díaz de Radak aurkeztu dute udalaren kanpainari buruzko informazio osoa. Jaietan, erabili zure superbotereak, pentsa, erabaki, gozatu lelopean. Alorretik azaldu dute, ekintza hauen bidez ez dela kontsumoa normalizatzea bilatzen, baizik eta arriskuan murrizteko eredu bat erabiltza egun dagoen errealitateari erantzuna emateko. Iruñan 12 eta 30 urte arteko 37.000 pertsona inguru daude, biztanleen 19,40 eta kopuru hori festetan biderkatu egiten da. Jakina da, adingaben 100 handi batek alkohola kontsumitzen duela 18 urte bete baino lehen, eta kontsumo horiek sarritan festak giroan hasi egiten dira. Uztailaren 10-tik 13 beraz, Foruen plaza gazteremo izango da. Nerabe aurreko adinean daudenei eta nerabei bereziki zuzendutako gunea. Orain goazen eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Urdinguneak nagusi gaur Nafarroa osoan. Ipar-haizeak ibiliko da ziertxo bolada gogorrekin arratsaldean. Temperatura minimoetan aldaketa gutxi, baina maksimoak nabarmen jaitsiko dira. Hodeiak eta ostarteak Iruñaldean. Temperatura zertxo bait jaitsiko da eta egunean zehar 35 graduko maksimak eta 17 graduko minimoak utziz. Bihar, goize eguzkitsua izango da, baina arratsalde gau aldean hodeiak garatzen joango dira. Goizean hego-ekialdeko haizea ibiliko da, ordu batzuk barru iparraldera aldatuz. Temperaturari dagokionez, berdintsu mantenduko da. Baztan aldean, eguzkitsua egongo da gaur, 27 eta 16 gradu arteko balioa utziz. Arratsaldean ordea, orduak aurrera egin ahala, hodeiak agertzen joango dira. Bihar osteguna, eguzkitsua goizean eta hego-haizea nagusi. Arratsaldean haizea iparraldera indartu eta behe hodeiak ugarituz joango dira. Egunaren amaieran euria egiteko posibilitateekin. Temperatura zertxo bait igoko da. Ekainak 14 gaur, asteazkenak goazen eguneko albisten errepasoa egitera titularrekin. Nafarroako korridorearen auzian Uxue Barkos Nafarroako lehendakariak ez du gustoko abiadura handiko trenaren Nafarroako korridorea eraikitzeko Madrilek proposatutako plana. Lehendakariak esan du ituna ez dela Nafarroak behar duena. Bertzalde gobernuko barne desadostasuna jendaurrean aizatu izana gaizki ikusi du lehendakariak. Jasotako euskal presoen 84 eskutitzen arira lehendakariak azpimarratu du foru gobernua sakabanak eta politiken kontra dagoela. Foru zaingoaren jarduna eraberritu eta gomazko pilotak ez erabiltzeko erabaki hartu dute. Nafarroako ospitalguneak 8 ebakuntza gela estreinatu ditu. Kiroletan Aitor Zubieta pilotari etxarriarrak prentsaurrekoa eskaini du gaur eguerdian. Uztailaren 9 txistularien alardearen 58. edizioan kontrabandoari buruzko historiak ekarriko ditu gogora. Kultura, kirol eta gazteriaren departamentuaren kultur programaren edizio berriak 40 kultura jarduera antolatu ditu Nafarroako herri desberdinetan. Iruñako udalak festetan alkohola eta beste droga batzuk kontsumitzeari lotutako arriskuak murriztu eta prebenitzeko programa abiatuko du Sanferminetan. Eta hausi izan dena gaurkoz, mila esker zuen arratagatik eta arratsalde ona izan, naio!
Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Ez egin paso organikoaz. Bereizi eta birziklatu gai organikoen hondakinak. Hau ez da zaborra. Biziak baizik. Ongarria eta energia baizik. Gai organikoen hondakinak birziklatuz, energia aurrezten dugu eta ongarri kimikoen erabilera gutxitzen duzu. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasigazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroarenganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.